Lan egiten dugu Konsoni elkartean, da ekoiztetxe bat da, arte proiektuak ekoizten ditugu, eta egiten duguna da hori, gonbidatzea artistak proiektua garatzeko. Orduan oso proiektu ezberdinak egin ditugu orain arte, 16 urte daramatzagu ja lanean, eta artista batzuk internazionalak, beste batzuk hemengoak, Ibon Aranberri, Sergio Prego, Itziar Okariz, Andrea Fraser, Iratxe Jaiota Klasman Gorkum, Marta Rosler, hauek dira besteak beste artista ezberdinak beraiekin egin dugula lan eta proiektu oso ezberdinak garatzen. Sartu gara Virginia Woolfen Una habitación propia euskaratzera, euskeraz gela bat norberarena dauka izena. Orain edizio proiektuan, edizio momentuan gagoz. Edizio espezial bat izango da, 3 interbentzio ezberdinak daukazalako. 2 itzaurre, bat Adilina Moiarena, beste bat Remedio Estafrerena, eta gero artista interbentzio bat izango da, Kasia Dalbert izena dauka. Proiektua planteatu genuenean, guretzat oso garrantzitsua zen nor zen itzultzailea. Azkenean Maria Kolera da. Bere momentuan, ez dakit, adibidez, 40 edo 50 e-mail jaso genituen pertsona interesatuak itzulketa egiteko, baina azkenean Maria aukeratu genuen 2 edo 3 arrazoiagatik. Lehenengoa, esperientzia handia dauka ingelesetik euskarara itzultzen, 2 feminista inguru giro batetik dator, eta 3. eta garrantzitsuena da Virginia Woolfen lana oso ondo ezagutzen dauela. Eta gero zuzentzailea Juan Gartzia izango da. Argitaratuko da martxoan, datorren urtean martxoan. Finantzazio parte bat, crowdfundingen bitartez egiten ari gara, Berkami plataforman, itzulketarako da, 5.000 euro dira. Partizipatzeko tarifa ezberdinak dago, 5eko, 20, 40, 60 edo gero elkarte edo liburu dendetzako 305 tarifak dagoz. Garrantzitsua esatea, proiektua etortzen da gure 16 urteak egiten ditugulako eta 15 urte egon gara leku batetik bestera mugitzen, eta orain da momentua urte baten egongo garela gure leku propioan, ofizina propioa daukagula, Kortez kalean, edozein pertsona etorri aldela ikustera. Orain arte beti ofizina batzuk izkutuak eduki ditugu, txikiak, eta orain honetan bai bada gure leku propio danak emakumea gara, elkartean, elkarrekin lan egiten dugu, eta guretzat garrantzitsua zen hori eukitzea gure leku propioa, eta horregaitik hor dago ginoa, ez? Nola behin Virginia Woolfek esaten zuen bezala, badaukagu gure lehen gela propioa, hori da. Gure gela propioa lan egiteko, baina bai elkarrekin egoteko. Edo jateko. Bai, hori da. Eta gainera, irakurketa publiko bat antolatuko dugu, 14ean, egingo dugu gure urtebetetzearen ospakizuna, eta gure lokalean egongo da aukera liburu hau irakurketa publiko bat egiteko. Eta hori dela eta konturatu ginen euskeraz ez zegoela. Eta dago kataleraz, dago frantsesez, dago alemaneraz, suediarraz, eta hizkuntza guzti hauetan egingo da irakurketa, 200 pertsona egongo dira irakurtzen, pertsona bakoitza orrialde bat, eta horrela konturatu ginen ez zegoela euskeraz, eta horregaitik nereak esan duen bezala, erabaki genuen ez bakarrik itzultzea baizik eta edizio berezi bat.